Kaixo, ikaslea. Kaixo, irakasle. Kaixo, irakasle. Kaixo, irakasle. Adi klasea, ongi etorri gure ikasle berria, Alex. Kaixo, denei. Oso txikia da. Bai, pinguino txiki baten antzekoa zara. Haurrok, izan zaitezte ongi. Adi klasea, nor bizi da bambuzko basoan. Nik badaki. Aukeratu ni, badakit. Zuk, Alex. Panda da. Zuzena, Alex. Zein emozio falta da irudian. Ni hemen goian. Zuk, Alex. Tu, Alaia. Zuzena, Alex. Ei, portatu ondo. Nor darama gizonak bizkarrean. Badakit. Badakit. mesedez aukeratu ni, badakit erantzun dezaket. Zer, Erantzun dezakezu, Alex. Haurtxoa. Zuzena, Alex. Ongi egina. eman iezadazu. Eman. Nor egin zuen. Barkatu. Alex, etorri arbele zurira. Ongi. Ah! Ongi. Egina. Bazkaltzeko ordua. Ei, gelditu. Gelditu. Ei, nire da. Ja. Ja. Irakatziko dizut. Oso beroa. Ideia. Lan egiteko ordua. Oraindik ez.
beso borroka. Ados. Zer. Lagun izan gaitezke. Mem. Zer esan nahi dute galdera ikur hauek? Ikus dezagun. Zer da hau? Guapu. O superheroi bat naiz. Ez, zorua laba da. Gaurko zure lezioa ausardia da. Laba zeharkatu eta Iron Manen kaskoa lortu behar duzu erronka osatzeko. Baina nola zeharkatuko dut? Pero dago. Honek funtzionatu dezake. Ez, saiatu gaitezen berriro. Ez, ondoratu da. Beste zerbait asmatu behar dut. Azkenik, nire eskularrua erabiltzeko garaia da. Mea. Erronka osatua. Ea barruan zer dagoen jakiten dugun. Zer da hau? Ikaragarria. Perretxiko bat naiz. Gaurko zure lezioa besteei laguntzea da. Printzesa salbatu behar duzu. Aurkitu hodietan ezkutatuta dauden perretxiko eta txampon guztiak. Lagundu nazazu. Princess Peach da. Salbatuko zaitut. Txampon pila bat. Lehen pausoa eginda. Joan. Mushroom! Perretxikoak. Eginda. Printzesa salbatu dut. Hau zuretzat da. Orain nire txanda da. Pentsatzen dut nora joan dira? Interesgarria. Aupa, ninja dortoka bat alnaiz? Gaurko zure lezioa zure beldurrak gainditzea da. Maltzurrak garaitu behar dituzu. Guztia prest. Has gaitezen. Ez sentiro honena izan. Funtzionatu du. Bai. Eta azkena. Bai, maila gainditu dut. Nire beldurra gainditu dut. Abentura handia izan da. Sekretua argituta. Pozik nago printzesari lagundu niolako. Orain badakit zer egin horrekin. Uga, hau egin dugu. Ez.
Gaur asmakizunak ebatzi ditugu. Eta balio handiko lezioak ikasi ditugu. Jubi? Egunon, on. Egunon. Egunon, haurrak. Egunon, irakasle. Ireki zure koadernoa eta idatzi hau. Ai, ez. Alex, ez. Zer gertatu da? Zer egin behar dut? Lasai, bat gehiago daukat. Hemen. Eskerrik asko. Iban, ez dut ulertzen, lagundu dezakezu? Bai. Zazpi dauzkagu bat 2, 3, 4, 5, 6, 7 kendu 3. Zenbat dauzkagu? Bat, 2, 3, 4. Hori da. Eskerrik asko, ulertu dut. Atsedenaldia. Mina egiten du. Barkatu, ez nuen nahi. Ados. Steffi, etorri arbelera mesedez. Iban, lagundu, ez dakit Iban, lagundu. Ados. 4 dauzkagu. 5 gehitzen dugu. Eta bat kentzen dugu. Bat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bai, ulertu dut. Oso ondo, Steffi. 10 kendu 5. Berdin bat, 2, 3, 4, 5. Eta gehi 4. Gehitu 4. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berdin 9. Bat. Eta 3. Eta 6. 6. 6. Zenbatu. Berdin bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Berdin 10. Bazkal ordua. Ai, ez. Lasai, partekatuko dut. Eskerrik asko. Ez horregatik. Prest egon ikasgaia hasteko.
Steffi, begira honez. Ez kezkatu, hau daukat. Urrengo ikasgaia. Iban, lagundu nazazu. Ah, badakit, eskuak garbitu behar ditugu. Eskuak itxatxita dauzkat. Garbi ditzagun. Ongi da. Alex. Ups.